Bigarren egunez jarraian Arabako eta Nafarroako nekazariek euren traktoriak atera dituzte herrigunetara, nekazaritza sektorearen egoera jasanezina dela salatzeko. Hala nola, nekazaritza politika bateratua malgutzea exigitzen dute. Ekoizpen prezioak bermatzea, merkataritza askeko akordioen negoziazioak etetea edo burokrazia arintzea dira eskari nagusiak. Gabon deizuela, Arabatik nola joan da nekazarien protestan, Euresti? Gaurkoan 600 nekazari inguru bildu dira Gasteizen traktoren protestan, nekazariek beraien egoera larria salatu nahi izan dute, burokraziaren aurka eta sektoreak duen garrantzia adiraziz. Bidasoaren beste aldean, hizkuntza gutxituetan ikasteko eskubidea aldarrikatu dute ikaslek Parisen. Dokumentazioa prestatu dugu, gehien bat, ipatzeko gure hizkuntza hil zurian dela, hala ere, geroztan gutxiago publikoan, espazio publikoetan erabiltzen dela, eta manera bat izan dela espazio publikoan erabiltza, azterketak euskaraz, rezuki emaiten duela behar den prestigioa, lehen urratz bat dela prestigioa emaiteko hizkuntzari, eta horrek albidetuko duela, gehiago erabiltzea publikoki gure hizkuntza. Euskararen aldeko eragileak kalera aterako dira beste behin normalizazioari jarritako oztopo judizialak salatzera. Zizur nagusian lanpostu bati jarritako hizkuntza eskakizunen aurkako epaia gaitzetxiko dute Nafarroako auzitegiaren aurrean. Eragile politiko eta sindikatuek ez ezik, herriko udalak ere bat egin du protestarekin. Berriro gertatu da, preso bat hilda aurkitu zuten atzo goizean Zabaiako kartzelan 2 urtean 3. Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak baieztatu duenez, arrazoi naturalengatik hil izanaren zantzuak dauden. Halere, oraindik autopsiaren emaitzen zain dauden. Ez dute hildakoaren inguruko bestelako informaziorik eman. Atzo Donostian egin zuten bezala gaur sortuk etxebizitza larrialdia salatzeko agerraldia egin du Bilbon. Gure etxetatik eta gure hirietatik botatzen gaituzte. Etxebizitzarekin espekulatzen ari dira. Kezkagarria da bizkaitarrok gure soldataren erdia beheratu behar dugula alokairua ordaintzera. Eta alokairu hori azkenengo urtean 105 igo da. Hipoteka kuotak ere izugarri igo dira, banketzeak beraien irabazi historikoak ospatzen duten bitartean. Hau ez da bakarrik merkatu libraren arazo bat. Arazo EAJ eta PSeren etxebizitza politika ere honen erantzulea da. Neurri urgenteak behar ditugu. Bilbo eta bere ingurua eremu tentzionatua izendatu behar dira. Alokairuen prezioak mugatu egin behar dira, etxebizitza turistikoak ere. Emakunde saria jaso du Maria Zulanda idazle errenteriarrak literaturaren bidez berdintasunari egindako ekarpenagatik. Egotea, ze gertatzen da, nun dago gure lekua, gure duintasuna emakume bezala, defenditu, lortu deguna, aurrera jo, gauza guzti horiek ez? Maria Zulandaren obra askok badute zer irakatsi, ez bakarrik haur eta gaztetxoei. Kontu eta istorio miresgarri beteta daude, baina egunerakoan helduok erabile genitzakeen mezu eta ikaskuntzak ere gordetzen dituzte. Estereotipo sexistatik urrun dauden erreferentziasko pertsonaiez hornitu duelako euskarazko literatura korpusa. Protagonistei askatasun eta autonomia aukera berriak zabaldu dizkielako. Literaturak beste gauza askoren artean mundu hobe eta justuago bat imaginatzeko aukera ematen digu. Baita munduan gertatzen diren bidegabekeriak salatzeko ere.
Ongi etorri gaueko albistegira, tokiko hizkuntzetako ikasleek haien eskubideak defendatuko dituzte Frantziar Legebiltzarrean. Hizkuntza gutxituen aldeko kolektibo baten baitan bildurik, tokiko hizkuntzetako lizeoetako ikasleak Parisen izango dira otsailaren 7an, haien hizkuntza eskubideak defendatu asmoz. Argumentazioa prestatu dugu, gehien bat, ipatzeko gure hizkuntza hil zorian dela, ala ere, geroz eta gutxiago publikoan, espazio publikoetan erabiltzen dela, eta manera bat izan dela espazio publikoan erabiltza, azterketak euskaraz, bezuki emaiten duela behar den prestigioa, lehen urratz bat dela prestigioa emaiteko hizkuntzari, eta horrek albidetuko duela, gehiago erabiltzea publikoki gure hizkuntza. Hezkuntzan gabiltzala Zigor Ibarzabal ikastolen elkarteko hezkuntza arduradunarekin elkartu da gaur Paul Elizondo lankidea. Adi. Ikastolen elkarteak argi dauka zein norabidetan aurrera egin nahi duen gaur egungo hezkuntzaren bilakara horretan eta horretarako aurre matrikulazio kanpainaren hasiera aitzaki hartuta bazatoz ikastolen hezkuntzako marko orokorra liburua aurkeztu dute. Hauze bera azaltzeko daukagu gaurkoan pantailaren beste aldean Zigor Ibarzabal, arratsaldon Zigor. Konta iguzu zer den edo zertan datzan ikastolen hezkuntza marko orokorra proiektu hau, nori zuzenduta dago? Arratsaldeon, Paul, engota behin, eta eskerrik asko gonbiteatik. Hezkuntza marko orokorrarekin nahi izan du deguna da ikastoletan hezkuntza ulertzeko daukagun modua batu. Bestera batea izan da guk hezkuntza nola ikusten degun azaltzen, saiatzen gara, eta horrekin batera ikuspegi hori garatzeko hainbat eta hainbat elementu ere desgranatuz, landuz, joaten gara liburuan zehar, helburuaz ikastola guztientzako zoru komuna izan daitekeen, izan nahi duen dokumentu bat sortzen saiatu gara, ulertuta honek gure izaera eta identitatea indartzen duela eta ikastola bakoitzaren eguneroko praktikaren garapenean lagungarri izan daitekeela. Eta norentzat diozunean, egia da guk idazketa prozesuan zehar oso presente izan ditugula hartzaileak edo irakurleak, ez? Eta batetik ikastolarekin modu batera edo besterako lotura dutenak izan ditugu buruan etengabean, ez? Izan irakasleak, izan langileak, izan familiak, izan ikasleak beraiek ere, ez? Eta bestetik gure planteamentua ezagutzeko nahia edo gogoa dauken edo zeinentzako idatzi dugu, ez? Horrek eraman gaitu, naiz eta hezkuntzarekin lotutako eta teknikoa izan daitekeen liburu bat osatu dugun, ahalik eta terminologia ulerkorrena, idazketa modu errexena edo irakurtzeko modu errexenera eramatera. Eta noiz edo nola sortu zen ikastolaren bat izan zen bereziki bultzatzaile idei honetarako? Bueno, prozesua... lehenko, esan nahiko nuke markoarekin edo markoak zer izan nahiko luken, izan ere, markoa ez da gauzaz konkretu eta zehatz bat, hori baino zabalagoa den ikuspegi bat eman diogu.
Eta horrekin esan nahi dudana da, ikastolaren antolaketatik bertatik, eguneroko eskuartzeraino, harremanak nola erekitzen dituguneraino, guzti hori, alderdi guzti horiek blaitzen dituen dokumentu bat dela, ez? Beraz, gauza konkretuan zentratu baino, konkretura eraman beharko badugu ere, ez? Nolabait, gure kultura eraldatzeko, gure izatean, eztabaida prozesuak eraikitzeko intentzionalidade zehatza daukan zerbait dela, ez? Prozesua bera piztu zen ikastoletan oso ADN-ean txertatua dagoen ideia batetik, ez? Nik beti esaten dut ikastolak orokorrean eta mugimendua bera pedagogikoki inkonformista dela, etengabe hobekuntzan jarduteko grina daukagula, ez? Baina hobekuntza hori beti ere ipar bateruntz markatu behar dezu, helburu batekin egin behar dezu, ez? Eta horretarako joko zelai bat eraiki nahi izan du dugu markoaren barruan, ez? Markoak ipar hori finkatzen laguntzen die ikastolei, beraz, egiten dituzten gogoetak, beraien praktika gogoetatxu hori, norantz eraman dezaketen, pistak ematen lagundu nahi du. Eta prozesuari dagokionean, gezurra badirudiede, ia 3 ikasturte behar izan dituen prozesu bat izan da, bai? Fase ezberdinak eduki ditu, hasiera baten, arakatze fase bat, dokumentazio fase bat ezinbestekoa izan da, bertan liburuan ikusiko dezue gero, gaina bibliografia lan sakona egina dagoela eta bar, gero hortik kanpo adituekin eztabaidak ere izan ditugu eta eskertzen dieta ditu guztioi egindako ekarpena bera ere, eta gero etxe barruan ere kontraste bilera ugari izan ditu, bai? Eta, prozesu guzti horietan jaso degunaren emaitza da azken finean gero liburura bertara eraman deguna. Egia da, eta aipatzeko ere ikastolek 2009 urtetik 2023 urtera arte egindako ibilbidea hezkuntzarekiko oparoa izan dela, baina zein izenburu jarriko zenioke edo zein izango litzateke honen inguruan egindako zure hausnarketa? Hor batetik, epealdi horretan zertan aritu garen eta zertan jardun degun, nik uste hor, titular batekin definitu dezakegula, ez? Eta ikastoletan, azken urte guzti hauetan, aritu izan garena da, Euskal Kurrikulunaren gelaratzea, kompetentzietan oinarritutako hezkuntza eredua oinarri lantzen eta garatzen, ez? Eta, 2009an egin genuen autu horrek, gure praktikaren, hezkuntzaren paradigma berri batera eraman gaitu, ez? Eta horrek gure praktika aldatzera. Eta azaltzen naiz, nolabait ezagutzetan oinarrituta, edukietan oinarritutako hezkuntza eredu batetik, horien ezagutzen erabileran, eginez ikastean, jauzi bat eman dugu. Bestera batera esan da, ekintzan oinarritutako hezkuntza eredu batera jauzi egin dugu, ez? Eta hori, erraz esaten den gauza bat da, baino egiten hain simplea ez den kontu bat ere bada, ez? Horrek azken finean, hezkuntza ulertzeko modu berri hori barneratzea dakarkio irakasle hezitzaile bakoitzari, eta gero zure eguneroko praktika eraldatu egin behar dezu, ez? Koherentzia horretan. Eta horrek prestakuntza, jarraipena, aholkularitza, elkarlana, denetik suposatzen du, eta horrek noski denbora. Eta hemen bai azpimarratu nahiko genuke, ikastolen elkartea eta ikastolak izan garela, ez? Horretarako, urrats hori egiteko ikerketa, prestakuntza eta sorkuntza egin degun bakarrak, ez? Euskal Kurrikulunaren oinarritutako hezkuntza gelaratzeko
baliabide didaktiko horiek, baliabide didaktiko horien erabileran oinarritutako prestakuntza eta beste garatu dutenak, ez? Eta hori nik uste balioan jartzeko zerbait da. Ildo horretatik jarraituz ikastolen sorreratik gaur egungo hezkuntza markoa eraikitzen joan gara. Zure ustez zer alde dago aurreko markotik aurkeztutako marko berri honetara? Aipatu dugu ez, aurreko markoan egindako aupustua edo egindako jauzia eginez ikaste horretara eraman genuela, ez? Hau da, arazo egoerak planteatzen genizkion ikaslei eta arazo egoera horiei soluzioak bilatuz, soluzioak emanez, garatzen zen ikaskuntza prozesua. Egia da, hori definitu genuen urte hartatik gaur egunera bidean ere, gauza asko ikasi ditugula, ez? Eta bidean ikasitakotik azpimarratuko genukena da, garai hartan, kompetentzia metadisciplinarrez hitz egiten genuenean, pentsatzen eta ikasten jakitea eta egiten eta ekiten jakitea bezainbesteko garrantzitsua dela, ez? Norbera izaten eta elkarrekin bizitzen ikastea, ez? Nolabait, kompetentzia metadisziplinar guzti horiek indartu behar ditugula, benetan, arazo egoera horien aurrean sendo kokatuko litzateken pertsonaz ari baldin bagara behintzat, ez? Eta horretara dator marko berri hau, ez? Kompetentzietan oinarritutako hezkuntza ereduari zertarako zehatz bat ematera, intentzionalidade bat ematera, ez? Pertsona eredua definitu dugun momentuan, esaten duguna da guk edukiak eta kompetentziak pertsona eredu horren zerbitzura jartzen ditugula, ez? Gure hezkuntza proiektuaren bitartez, arrasto bat, eragin bat, inpaktu bat izan nahi dugulako pertsona guzti horiengan. Eta, labur esan da azken finean, ez? Pertsona, guk zer nolako pertsonak ezin nahi ditugun, edo zer ezaugarri bereizgarri izatean nahi ditugun zehazten dugunean, kontzientzia maila bat hartzen dugu, ez? Eta horrek gure egunerokoari zentzu bat ematen dio, zertarako bat ematen dio, ez? Eta gainera, komunitate osoarekin partekatzen dugunean, nolabait intentzionalidade hori biderkatu egiten da, eta koherentzia bat ematen diogu guztiari, ez? Eta hori da, marko berriarekin bilatzen duguna. Zein izango da aurrerantzean hezkuntzari egiten saiatuko zareten ekarpena zigor, eta ekarpen horren barruan, egotekotan hizkuntzak bere pisua eta lekua izango du? Marko honen bitartez, hezkuntzari bai. Baina esango nuke bereziki euskal gizarteari egin nahi diogula, ez, gure ekarpena. Eta ia erraz azaltzeko modua aurkitzetan, ez. Aipatuet gu pertsona eredu bat definitu degula, ez. Ikastoletan ez den lagundu nahi dugun euskal herritar bat. Euskal herritar horrek izan nahi ditugun ezaugarri eta bereizgarri horiek definitu ditugu. Eta azken finean, pertsona horrek garatu nahi ditugun baloreak eta bizitzaren aurrean izatean nahi ditugun tresnak, ez? Baliabideak dira bertan jasotzen ditugunak, ez? Horrez gain, pertsona eredu hori nola garatu azaltzeko gure praktika edo gure jarduna nolakoa izan behar dan ere gogoetatu dugu, ez? Eta horiek hezkuntza ildo bezala definitu ditugu. Beraz, hezkuntzari begirako ekarpena hor egongo litzateke, ez? Eta gizarteari egiten dioguna, bai zuri eta bai ikuslei momentu honetan ariketa bat egitea proposatzea izuet, ez? Olako irudikapen gogoeta ariketa bat. Beraz, irudikatu dezagun momentu honetan, momentu batez, ez? 114 ikastola, 4.500 hezitzaile baino gehiago, ia 50.000 ikasle eta beraien familiak, pertsona euskaldunak, kooperatiboak,
barnetotasuna dutenak, erabakitzaile ekintzaileak eta eraldatzaileak diren euskal herritar horiei begira era kontziente batean lanean jartzen ditugula, ez? Herritar eredu bat, azken finean definitzen dugu horrez, azken finean etorkizunean, eta gaur egun ere, gure gizartekide diren pertsonak, herritarrak zehazten ditugu, ez? Eta balore horiekin, eta ezaugarri eta bereizgarri horiekin irudikatu dezagun zer den gure testu inguru hurbil honetan pertsona horiek egingo duten ekarpena, ez? Eta gure gizarte hori eraldatzeko, edo gure gizarte horri zer nolako ekarpena egingo dioten, ez? Nik uste hor dagola, ez? Marko berri honekin eta pertsona ereduarekin euskal gizarteari egin nahi diogun ekarpen hori. Hizkuntzei begira, bai, ikastolen marko orokorra izanik, zinbestean, hizkuntzek eta bereziki euskarak bere tokia eta bere pixua eukiko duela, ez. Hor gogo eta sakona ere egin dugu. Eta batetik, euskal herritar hori irudikatu dugunean, euskalduna irudikatu dugu, ez? Eta euskaldun hori definitzen eta zehatz-mehatz definitzeko saiakera egin dugu. Zer nolako ezaugarriak izango dituen, zer nolako jokamoldeak izango dituen, zer nolako kontzeptuak barneratzea nahiko genuken, eta zer nolako ez nolabait izatea edo marko mental mailako ideiak izatea nahiko genituen, ez? Eta horri begira lanean jarriko gara, bai? Nolabait lehen esan detan intentzionalidade eta kontzientzia hartzarekin. Eta gaur egunekoari begira, egiten etorri garenean sakontzen jarraitu beharra da mahai gainean daukaguna, ez? Hizkuntz proiektuak hartu, hizkuntz proiektu horiek berriro ere erdigunean jarri, ez? Eta bertan jasotzen diren eremu ezberdinetan eragitera. Eta eremu horiek alde batetik eremu pedagogikoa da, ikasgela barruan, ikastola eremuan edo aisialdi eremuan gertatu daitekeen ekarpen bat egitera, eta beste alde batetik eremu instituzionalagoari begira, gure harremanetan, gure aliantzetan eta familiekin daukagun joan etorrian eragin nahi dugun hori ez. Hortan, kokatuko da gure ekarpena. Amaitzen Joane, zer uste duzu indartu beharko litzatekela ikastolen bilakaera baikor baterako? Momentu honetan, markoaren gaineko lanketa prozesuak abiatzen ditugu eta pluralean diot, ez da prozesu bakarra izango bai. Horiek dira abiatu ditugunak. Egiten etorri garen horren urrengo urrats berriak egiteko, ez? Prozesu horrek momentu ezberdinak izango ditu, eta ikasturte gauzatzen joateko plangintza bat eskainiko diegu guk ikastolei, ez? Aurreko markoaren ezarpenetik zer ikasia ere eduki dugu, bai? Hau da, hau badakigu ez dela urte batetik bestera gertatzen den eta gertatuko den zerbait. Bere denbora beharko du, eta denbora beharko du azken finean, abia puntuan, elkarrizketa honen abia puntuan, aipatu detelako ez, honek ikastolaren egiteko moduan, kulturan, antolaketan, hezkuntzaren xedean, guzti horretan, eta gehiagoan eragin nahi duela, ez? Eta hor nola, irakaslearen rolaz hausnartuaz, ezitzaile rol horretaz hausnartuaz, espazioaren antolaketaz jardunez, denboraren kudeaketaz, denboraren antolaketaz, bilera sistematika egokia daukagun edo ez, koordinazio horretan sakondu beharra eta bar. Eta nik uste hemen erronka daukaguna da, hau nolabait era koordinatu, eraginkor eta bateratu batean egitearena, bai? Eta ustetor, horrek ere oso plangintza, oso sistematika
zehatza eskatzen duela, ez? Eta horren diseinuan ari gara momentu honetan, bai. Eta beste erronka bat daukaguna, edo nahi bat, edo biak uztartuta, da hezkuntza komunitate guztiaren gana iritsi nahi degula. Eta horretarako, ez, bi palanka izango ditugu, eta batetik da ikastolen elkartea, eta ikastolen elkartetik ikastola guztietara iritsi beharko dugu. Ikastola guztietara, euskalgintzara, eta gure aliatuen gana ere iritsi beharko dugu, eta bestetik, beste palanka daukaguna ikastolak dira, ez? Eta ikastolek, beraien hezkuntza komunitatea osatzen duten, ikasle, famili, tokiko erakunde eta eragileetara, eta guzti horietara iristeko erronka daukate, eta daukagu orokorrean, ez? Mugimendu bezala. Horrek, planifikazioa, intenzionalidadea, konpromisoa eta denbora da eskatzen duena. Eta nik uste hor daukagula momentu honetan gako nagusia. Beste barik eskerrik asko, zigor argi gelditu da prozesu guzti honetan zehar, zuek ere ikasi duzuela eta ikasten jarraituko duzuela. Eskerrik asko horren arte. Mi esker, Paul, gonbidapena egiteagatik eta nahi zuen arte. Hezkuntzan jarraituz gazteok batxilergoko 2. urtean erabaki garrantzitsua hartu behar izaten dugu. Zer ikasiko dugu batxilergoa bukatzean? Zer diote gazteek unibertsitatean ikastearen inguruan? Ikusi. Ni uste dut ezetz eduki aldituzu beste ikasketa mota bak, grado medio, horregatik. Eta uste dut gaur egun daudela hainbat gauza ikasteko, eta ez, nire ustez ez. Ni berarekin ados nago, kasu askotan, bukatzen duzu unibertsitatea, eta agian ez duzu zure gustuko lan bat aurkitzen edo horrelakoa, baina ikasten baduzu FP edo horrela, harinago hasten zara lan egiten. Ez, nik uste beste ikasketa bat bai balizkoa dela. Bai, nire ustez bai, baina ez da garrantzitsuena. Azkenean da, zu nahi duzuna egin, zure gustukoena, eta unibertsitatean badago adibidez karrera edo zuk egin nahi duzun zerbait, hori egin. Uste dut bai oso garrantzitsua dela gizartean, unibertsitateko ikasketak egitea zen eta lana bilatzen duzunean, enpresak asko fijatzen dira ze motatako ikaskuntzak egin dituzu. Nire ustez gaur egun balio gehiago ematen zaio, uste dut hori aldatzen ari dela eta aldatu behar du, baina gaur egun bai uste dut esaten duzu unibertsitate titulo bat du eta da como wow. Eta esaten duzu goi mailako bat du eta da, bueno. Osa, nire ustez jendea hobeto ikusten du, baina ez luke horrela izan behar. Bai, hobeto dauz ikusitze, baina nik uste bardin ikasketako kintzen unibertsitateko edan edo FP-ak. Osa, ondo dauzela bizek. Bai, nire kasuan batxilergoan askoz gehiago hitz egin ziguten karrerei buruz, goi mailako zikloi buruz. Hego Euskal Herrian landare zorriak topatu dituzte 5 eskolatan zerbitzatutako janarian. Arazoak izan dira 5 eskoletan emandako jangela zerbitzuan. Herenegun, landare zorriak agertu ziren gutxienez 3 ikastetxeetan zerbitzatutako janarian. Andoaingo Aundarreta, Debako Luzaro eta Sasopelako Zipirine eskoletan. Auzolan Catering enpresak zerbitzatutako azalorean topatu zituzten somorroak. Auzolanen arabera, beste 2 eskoletan ere izan dute arazoa. Ondorreta eskola publikoan jangela zerbitzua ematen duen enpresa aldatu zuten herenegun. Auzolan hasi da berriz horretan. Zeronion Catering enpresarekin izandako arazoak direla eta. Leitzaran ikastetxeko ikasleak erean jan dute, eta langile batek adierazi duenez, azalore pakete batean somorro asko topatu zituzten. Langilearen arabera, plateretan somorroak atzeman zituztenean platerak kendu eta azalore paketeak erretiratu zituzten. Haren hitzetan, ez ziren harrak, baizik antenak eta hankatxoak zituzten somorroak. Hain zuzen ere, besteak beste janarian harrak agertu zirelako eten zuen Eusko Jaurlaritzak Zerunionekin zuen hitzarmena. Asteon izandakoak ez dira jangeletan azkenaldian egon diren arazo bakarrak. Zerunion enpresaren janarian ere kalitate arazoak antzeman zituzten urte amaieran. Janarian harrak aurkitu zituztelako. Urtarrilean iragarri zuen Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak otsailaren 5ean Zerunionek zerbitzu hori emateari utziko ziola. Eta preso bat hilda Zabaiako kartzelan. Ez dute hildakoaren inguruko bestelako informaziorik eman, baina Eusko Jaurlaritzaren arabera litekena da arrazoi naturalengatik hil izana.
Bidasoa zeharkatzeko aukera besterik ez dute izaten migratzaile askok bidean bizia galtzeko arriskua hartuz. Bada bidean hil direnak omendu dituzte hainbat herritarrek. Polizia eta militar marrokarrek, baita espainolek ere. Melilla Marokoko mugan den espainolen klabea da. Aldiro, auzitegiek suritu dituzte poliziak eta militarrak inongo krimerik etzela izan argudiatuz. Hirigintzan Donostian Uliako auzoko elkarteak 3. errekurtsoa jarri badu ere, Eneko Goi alkateak esan du Baskulinari Zenterreko egoitza berriaren proiektuarekin aurrera jarraituko dutela. Uliako auzo elkarteak beste helegite judizial bat jarri du Manteon gastronomia open ekosistemen eraikitzaren aurka. Baskulinari Zenterrek Donostian izango duen 2. zentroa eraikitzaren aurka jartzen duen 3. demandada dagoeneko. Aurretik Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiari eskatuta zioten okendo aldeko plan berezia baliogabetzeko eta obra lizentziaren aurkako errekurtsoa jarrita zuten. Azken demanda honek gaitzetxe egiten du Baskulinari Zenterren fundazioari zuzenean Manteoko lurzatearen erabilera pribatiboa emate 75 urterako. Udalak bere garaian 3.835 metro karratuko partzela horren zuzeneko administrazio emakide justifikatu zien Baskulinari Zenterri. Fundazioa irabazi asmorik gabeko erakundea onura publikotza deklaratua delako, eta aukera hori administrazio publikoen ondareari buruzko artikulu batean dago jasota. Bada Uliako auzo elkartea jarritako 3. helegitaren inguruan galdetu diote kazetariek Eneko Goia Donostiako alkateari, gobernu batzarraren osteko prentsaurrekoan. Eta Goiak dio 3. auzo errekurtsoak ez duela gastronomia open ekosistem proiektua geldiaraziko, ez da udalaren jarduera ere. Alkatea gaineratu duenez ez da osoiko udalaren jokabidan baliabidekin topo egitea, baina ez du udalaren jarduera geldiaraziko. Gaineratu du Manteoren lagapena udalak Miramonen egin zuenaren berdina dela, eta zerbitzu juridikoen nahitaezko txosten positibo guztiak dituela. Ildo horretan bermatu nahi izan du batzuk kokapenarekin ados ez egoteak ez duela eraginek. Kroseko partzelak Miramongo partzelaren izera bera omen du, eta beraz 2. lagapen hori haren baldintza berberetan eginda. Era berean esan du espero duela kasu honetan ere zuzenbidaren araberako udal jarduera bat aurrera eman izana. Araban, Arabako nekazarien elkarteak enpresa fotovoltaikoek lurrak bere ganatzeko erabiltzen dituzten teknikak salatu ditu. Mikel Klaber. Uagako kideek Gasteizko kaleak traktoreekin betetzen zituzten bitartean, elkarteak egindako salaketako batzuk Arabako batzar nagusietara ailegatu dira. Enpresa fotovoltaikoek lurrak bere ganatzeko erabiltzen dituzten teknika oldakorrei buruzko salaketa hain zuzen. Pasaden urtarrilean batzar nagusietan egindako agerraldian, Uagako lehendakaria den Edurne Basterrak solaria bezalako enpresek lurren jabeak mehatxatzen dituztela salatu zuen eta horrelako proiektuak nekazaritza baliorik gabeko lurretara bideratzea eskatu zuen. Euskal Herria Bilduk salaketa berea egin du eta energia berriztagarriak nola ezarriko diren zehaztuko duen araudian sakontzea eskatu du. Era berean laborariek lantzen dituzten lurren jabeak izan behar direla aldarrikatu dute. Izan ere, lursailen 60% alokatutako lurrak dira. Gure ustez ezin dena gertatu da lurra lantzen dutenek lurren jabeak ez izatea. Eta hori diputazio honek sustatu duen politika batzuen ondorio da. Ezin da gertatu baserritarrei eta euren lanekin bizitza duin bat ateratzeko adina heltzen ezaien bitartean, kontsumitzaileok inoiz baino garestiago produktuak erostea. Eta zein da formula? Eskuhartze zuzena lurraldearen antolamenduan. Eskuhartze zuzena interes ekonomiko hutsak gailendu ez daitezen eta eskuhartze zuzena enpresa harraparien aurrean. Jasangarritasuna eta nekazaritza saileko foru diputatua den Amaia Barredok, bere aldetik, enpresek erabiltzen dituzten teknika oldarkorrak ofizialki salatzeko deia zabaldu du.
Zentzu berean, alokatutako lurren ehunekoa gehiegizkoa dela onartu du. Irtenbide bat beharrezkoa dela adieraziz. Proiektuak nekazaritza baliorik gabeko lurretara bideratzeko lanean daudela baieztatu du ere. Vamos a seguir trabajando en interceder con las empresas para hacerlas entender que las prácticas que están utilizando no son apropiadas. Vamos a trabajar con las empresas fotovoltaicas en la localización de suelos o bien improductivos o bien de maniales para liberar suelo agrario y ocupar proyectos fotovoltaicos en esta tipología de suelos. Momentuan, lantzen ari diren berriztagarrien lurralde plan sektoriala eta trantsizio energetikoari buruzko legea ere ekarri ditugu gora. Energia berriztagarrien edapena arautuko dutela baieztatuz. Eusko Jaurlaritzak jaso du jada tentsio handiko eremu izendatzeko lehen eskaera, Errenteriako udalarena. Errenteriako udala Jaurlaritzari eskatu dio errenteria etxebizitza merkatu tenkatuko eremu izendatzeko. Besteak beste alokairuaren prezioak arautzeko aukera emango du horrek. Eskaerarekin batera legeak eskatzen duen bezala diagnostiko zehatz eta 3 urteko plana aurkeztu dituzte, bizitoki larrialdiari neurri praktikoekin erantzutea helburu duena. Aizpea eta egialkateak esan du naiz eta errenterian azken 10 urteetan izandako biztanleri hazkundarekiko proportzionala izan den etxebizitza kopuruaren hazkundea badira hainbat faktore nolabait etxebizitzaren eskaintza tenkatu dutenak. Alde batetik gazten saldo positiboa dugula udalerri honetan, bestetik zahartze bat ematen ari dela gure herritarrena, gure herrikideena, eta gero bestetik aipatu nahiko nuke ere Donostiak nolabait eragiten duen presioa, ezta? Azpimarratu du Donostiako etxebizitzen garestitasunak ere eragiten duela, gazteak inguruko beste udalerri batzuetara joaten ari direlako, hala nola errenteriara. Egoera horren aurrean beharrezkotzaio du alkateak tresnak eta aleginak areagotzea etxebizitzaren esparruari heltzeko. Eta horra errenteria tentsiopeko eremu izendatzea mugarri izan daitekela ikusten dute. Testu inguru horretan gogoratu behar dugu abenduan Jaurlaritzak protokolo bat bidali ziela udalei. Tentsiopeko eremu izenda zitezken udalerrek jasotzen ziren bertan, baita horiek izapidetzeko jarraitu beharreko urratsak ere. Bada aitorpena jaso ahal izateko 2 irizpideak betetzen ditu errenteriak. Erosketa edo alokairu prezioaren igoera azkeneko 3 urteetan KPI akumulatua gehiru gainditzea, erosketa edo alokairu prezioaren igoerak. Udalaren kalkuluen arabera 17,2 igo da azken 5 urteetan alokairuaren hileko batez besteko prezioa. Eta beste irizpide garrantzitsua legeak berak jasotzen duena da nolabait inbertsio egin familia bakoitzak nolabait alokairua edo hipoteka ordaintzen egin beharreko inbertsioaren portzentaia 30%tik gorakoa izatea. Errenteriaren kasuan kalkulatu da inbertsio hori 33%koa dela. Ildo horretan alokairuko etxebizitza publikoen parke handitzen jarraitu nahi dute, eta beraz aurre ikusten dute 1200 etxebizitza berri inguru sortzea Jaurlaritzarekin elkarlanean. Gainontzean alokairu eskuragarria sustatzeko lanean arituko dira. Etxebizitza parkeari eta hiri berreuneratzeari buruzko jarduketak landuko dituzte. Prestazioen alokairu laguntzen eta kolektibo kalteberi laguntzen jarraituko dute, eta gobernantza eta koordinazio instituzionalarekin planen jasotako neurrin jarraipena egingo da. Behin aitorpena onartuta errenteria gune tentsionatua izango da datozen 3 urteetan, eta urtero deklaratuko da salbu eta deklarazioa eragin zuten inguruabarrak aldatzen badira. Gaiz aldatuz, Nafarroan hartziko terma erromatarraren sendotze lanak amaitu dituzte. Gobernuko laguntzarekin eta gaina arte izan dugun hartzuazko galari babesarekin 10 urte guzti hauetan egin direna da aztarnategia okupatu, induskatu, lantalde handi baten ikerketari eta lanari esker. Eta orain kontsolidazio honetan termaren aztarnak ikusiko dira, esibatik babestu baita ere, eta panelak ere kokatu ditugu, bertan badagoelako oinarrizko informazioa.
Politika gaiei helduz euskal presoen askapena eskatzeko Tarnoseko burdinbidea okupatzeaz akusatuak diren 9 pertsonen epaiketa azkenean ekainaren 3 izango da. Otsailaren 13 torturaren nazioarteko eguna gerturatzen ari zaigu eta aipatzekoa da Karpeta Urdinak Ander Iriarte Oiartzuar zinema zuzendariaren film dokumentala. Gaur izango duzue ikusgai gurean gaueko 10:00. Adi. Por el problema vasco entre años 60 y la actualidad se ha detenido en el País Vasco, en Navarra también, a unas 20.000 personas. De las 20.000 hay noticia con algún nivel de detalle, no voy a decir 10.000, pero casi. 10.000 torturas. Sí, de gente que incluso ahora no tiene ganas de hablar del asunto. Bueno, eta lehenengo galdera inberizut, zuk sekula denuntziatu duzu tortura? Ez. Euskal Herrian etxebizitza larrialdia dago sorturen irudiko eta hori salatzeko eta ikusarazteko ekintza bat egiten ari dira. Zenbait kide, bi etxe jabe handik Donostian dituzten 2 etxetan daude asteburutik. Bide beretik, etxebizitza larrialdia salatzeko 3 mobilizazio ere egin dituzte. Bat Bilbon. Sortuko ekintzaileek amaiera eman diete asteazken honetan Euskal Herria jasatzen ari den larrialdia ikustarazteko Donostian hasitako 3 ekintzari. Bilboko plaza biribilan dagoen Latrup ostatuaren fatzadan espekulazioa gelditu leloa zuen pankarta bat zabalduz. Gure etxetatik eta gure hirietatik botatzen gaituzte. Etxe bizitzarekin espekulatzen ari dira. Kezkagarria da bizkaitarrok gure soldataren erdia beheratu behar dugula alokairua ordaintzera. Eta alokairu hori azkenengo urtean 5% igo da. Hipoteka kuotak ere izugarri igo dira, banketzeak beraien irabazi historikoak ospatzen duten bitartean. Hau ez da bakarrik merkatu libraren arazo bat. Arazo EAJ eta PSeren etxe bizitza politika ere honen erantzulea da. Neurri urgenteak behar ditugu. Bilbo eta bere ingurua eremu tentzionatua izendatu behar dira. Alokairuen prezioak mugatu egin behar dira, etxe bizitza turistikoak ere. Alderdiak jakinarazi duenez, Gipuzkoako hiriburuan 2 etxe bizitza okupatu zituzten independentistak bertatik atera dira. Ordu erdi inguruz plazan bildu ondoren, dozenaka ekintzaile bildu dira eguerdian ostatuaren aurrean. Kartelak eramanez eta oinezkoei panfletoak banatuz. Aldi berean, beste talde batek pankarta handia zabaldu du fatzadan. 40 minutu baino gehiagoz, kontzentratuek etxe bizitzen egungo egoera salatu dute. Ekintza amaitzear zegoela, Ertzaintzaren 2 furgoneta agertu dira, eta pertsona bat identifikatu dute. Bi aldiz agur esan da, badoa, abuztuan Espartzak iragarri zuenean ez zela berriro hautagai gisa aurkeztuko, mundu guztiak ziurtzat jo zuen ez zela UPN-eko presidente izango beste 4 urtez. Urtarrilaren 27an berretsi zuen hori. Eskutxik utziko du agintaritza Nafarroako jauregiko alfombrak zapaldu ezinik. Ezinezko izan zaio bere baitan biltzea botere instituzionala eta alderdiarena. Ambizio horrekin Kristina Ibarrolak eman du lehen pausoa eta presidentetzara aurkeztuko da. Espartzak utzitako hutsunea bete nahi du. Ibarrolak UPN-eko presidentea izan nahi du, Iruñeko alkatetza berreskuratzeko nahian. Tuterako Alejandro Tokero aurkeztuko du presidente orde. Javier Espartzak 8 urtez UPN-eko presidente izan dena, pasa den astean iragarri zuen buruzagitza utziko zuela. UPN-erentzat azken hilabeteak ez dira errazak izan, eta lidergo berrien bila daude. Apirilaren 28an egingo du UPN-ek kongresua zuzendaritza karguak hautatzeko.
Bertan, 3 zuzendaritza kargu erabakiko dira. Presidentea, presidente ordea eta idazkari nagusia. Ibarrolaren asmoa batasunean oinarritutako hautagaitza aurkeztea da. Hautagaitzak aurkezteko epea apirilaren 10-tik 12 izanen dira. Urtebete ere zaigaro bai Iruñeko, bai Nafarroako eta bai Espainiako legegintzaldiak hasi direla, eta oposizioan dago UPN. Erantzunkizun handirik gabe gidatuko du Ibarrolak alderdia. Aurrera begira, argi utzi du ez duela nahi Nafarroako gobernuko presidente gai izan 2027ko foru hauteskundeetan, baizik eta Iruñeko aginte makila berreskuratzea dela bere asmoa. Izan ere Ibarrola izendatu zuten Iruñeko alkatea joan den ekainean, PSN-ren boto zuriei esker. Zentzura mozioaren hotsak gero eta ozenagoak ziren hilabeteak aurrera joan ahala. Urtearen amaieran Ibarrola kargua betu egin zuten, eta EH Bilduko Joseba Siron izendatu zuten Iruñeko alkate. Beraz, UPN-ren lehen proposamen hau ez dakigu oso egokia izanen den. Ibarrolarentzat azken hilabeteak ere ez baitira nolanahikoak izan. Ekonomian, bigarren egunez jarraian, Arabako eta Nafarroako nekazariek euren traktoreak atera dituzte herrigunetara, nekazaritza sektorearen egoera jasanezina dela salatzeko. Gerturatu gaitezen Arabara. UAGA sindikatuak bigarren eguneko deialdia deitu du asteleheneko protestak izandako arrakasta ikusita. Buesa Arenan bildu dira goizeko 10etan eta Eusko Jaurlaritza arteko ibilbide egin dute. Gasteizko errepideak moztu dituzte protesta zaratatsuak sortuz eta sektorea indargabetzen doala salatzeko. Bertan, manifestu bat irakurri dute eta Gasteizeko gobernuari beraien eskariak egin dizkiete. Nik uste dut Europa mailan mugimendu gogorra eduki dugula, eta nabaritu dugu guk hemen Euskal Herri mailan eta estatu mailan mugitu egin behar genula. Bestela, ikusten dugula nekazari eta abeltzain gutxiago egongo garela eta gaudela, eta horrela gauden moduan ezin dugu segitu. Nekazariak egoera prekario larrian aurkitu dira, eta azken astetan Europako beste hainbat lekutan ere protestak egon dira. Oraingo honetan, Euskal Herrira iritsi da eginkizun hau, astelehenean protestari hasiera emanez. Adierazi dutenez, ekoizteko baldintza egokiak ez badute lortzen, Arabako nekazariek ezingo die eutsi beraien produktuei. Europa osoan egindako eskaerarekin bat egiten dute Arabako nekazariek ere, burokraziari aurka eginez, hau malgutzea da beraien nahia. Esan dutenez, beste eginkizunetako bat nekazari berriei lurra lortzeko modua eskaintzea da, baita gizartari lehen sektoreak duen garrantzia azaleratzea. UAGA sindikatuak adierazi duen bezala, arrakastatsua izan da protesta, eragin handia izan du gizartean eta erantzun bikaina izan du herriak. Arratsaldean, Jundizko industrialdean supermerkatuen kontrako protestari ekingo diote. Langileen aldarriei helduz, Tubisa Gasteizko autobus konpainia eta enpresa batzordaren zuzendaritza bihar bilduko dira larunbat honetatik aurrera ditutako greba mugagabea bertan bera uzteko akordioa lortzeko. Langileek 2023ko abenduan hasi zituzten mobilizazioak eta gaurkoan kotxe karabana egin dute. Tubisako langileek kotxe karabana bat egin dute gaurkoan Gasteizko kaleetatik barrena zerbitzu eta lan baldintza duin batzuk aldarrikatzen dituzte. Bihar zuzendaritzarekin bilera berri bat izango dute. Aurrera pausorik ematen ez badira, larun batean hastekoa den greba mugagabea mantenduko dute. Tubisako langileek mobilizazio berri bat burutu dute hiri autobusetako zerbitzu duina eta lan osasuna bermatzea aldarrikatzeko. Oraingoan kotxe karabana bat egin dute hirian barrena. Ostegunean, udalaren arduradunekin bilera egingo dute. Aurrera pausorik egonezean, langileek larun batean, otsailaren 10ean, hastekoa den greba mugagabearen deialdia bere horretan mantenduko dute. Salatzen dutenez, enpresaren zuzendaritzak aurrera egin beharrean atzera egin zuen izandako azkeneko bileran. Lehendik adostutako neurriak akordiotik desagertu zirelarik. Langileek zenbait bus lineatan hobekuntzak aldarrikatzen dituzte. Era berean, euren lanaldi osoa kontuan izango duen fitxatze sistema bat ezartzea eskatzen dute ere. Zuzendaritzak beraldetik Tubisako langileen lan baldintzak jada oso onak direla adierazi du. Akordioa adostea zaila ikusten duela baieztatuz. Ostegunean, bileraren ostean, jakingo dugu Tubisako lan gatazkari irtenbidea ematen dioten edo aitzitik, langileek larun batean hastekoa den greba mugagabearen deialdia mantentzen duten. Enpresagintzan, ANEL Nafarroako ekonomia soziala garatzen duen enpresa elkarteak, 86 enpresa berri sortzen lagundu zuen iaz.
Anelek, ekonomia sozialaren arloan lan egiten duen enpresari elkarteak, 2023 urtean bere laguntzarekin sortuak izan diren enpresa eta mikrokooperatibak aurkeztu ditu. Ekonomia sozialeko arloko enpresek Nafarroako barne produktuaren 10% suposatzen dute gaur egun, eta 220 langile berriri lana eman diote 2023 urtean. Aurreko urtearekin alderatuz, 120ko hazkundea egonda enpresa eta mikrokooperatiba kopuruan. Aneleko lehendakari den Ignacio Ugaldek azpimarratu nahi izan du, guzti honen zentroa kooperatibako bazkideak direla. Yo siempre suelo decir que hay una historia de vida detrás. Sacrificios, decisiones personales, profesionales, familiares, que cambian el sentido de la vida, que es una apuesta. Joan den urtean, 96 enpresa sortu ziren Anelen laguntzarekin, eta Ignacio Ugalderen hitzetan, hurrengo urterako zifra horiek gainditzea espero dute. Sortutako proiektu horiek ezagutzeko parada ere izan da aurkezpenean. Ander eta Aitor Lanaz dira Klipat Estudioaren sortzaileak. Klipat Estudio sortu dugu, produktora audiovisuala, bai gure balorean jartzen duguna gure enpresa batez ere da making ofak egiten ditugula, bai enpresa, bai serie eta pelikula plataforma diferentetan botatzen dena, Amazon, Netflix, Movistar Plus. Iragarri nahi izan dute ere, Nafarroak 2026 urtetik aurrera, Anel eta Nafarroako gobernuaren arteko elkarlanarekin, gizarte ekonomiako lehen negozio eskola europarra izanen duela. Nazioartean Hamasek 155 eguneko su-eten bat egitea eta Israelgo armada Gazatik ateratzea proposatu du. Kultura Berrieta Mondragon Unibertsitateko eta Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak antolatzen duen Euskal Film laburren jaialdia da UE Zinema. 17. edizioa izan dute aurtengoa. Ikusi. Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak UESik 2008 urtean antolatu zuen UE Zinema Euskal Film laburren jaialdiaren lehen edizioa. Jaialdi hau besteengatik bereizten duen ezaugarri nagusienetako bat urtero ikasle talde berri batek jaialdiaren antolakuntzan parte hartzen duela izanik. Aretxabaletako Arkupe aretoa Euskal Herriko zinemagilez bete ondoren arratsaldeko 3 ekin zioten egitarauari, 2 atsedenen bidez 3 zatitan banaturiko zail ofizialeko proiekzioekin. Iluntzeko 7:30 hasi zen guztiek espero zuten unea, sari banaketa. Aurtengo edizioaren UE Zinema sariko irabazlea Itziar Limans Ziminoa izan da antolatzaileek adierazi dutenez maila altua izan duen edizioa. Beste urte batez jaialdia Euskal Herriko zinemagilei esker aurrera atera ahal izan dute, hain zuzen ere ikasle eta bideoklip sailez gozatu ondoren zail ofizialarekin eman diote amaiera jaialdiari. Jaialdia posible egin duten babesletako batzuk pozik agertu dira UE Zinemaren hurrengo edizioari begira. Azken berri honekin amaiera emango diogu albistegiari. Hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, hala ere badakizue informazio gehiagorako sartu hamaika.eus.